gaur bizitzada handiena dinamikaren baitan 8. eguna izan dugu. Eguraldia dela eta gauza batzuk bertan bera gelditu dira, baina goizean angula ustelak itzaldia izan dugu. Eta gero Ernaik deituta gazte blokea abiatu da pentsio duinen defentsan ba, gure elkartasuna eta gure babesa adierazteko. Eta orain ba besterik gabe asamblearara goaz eta